Batilde zan nien, kanpotik itortu zan nien da, bezkeitxe. Da, gero bezkaitxeta. Bezkeitxe. Luto gutizek eta... Gauelie, bat iso zer da? Zer, gauelia zelan iten zen duen? Gabien ikizan nien, gauelie, gau guztizen. Haren, zeri, baina zen bat, unina gorda, zen. Koñaka, da galletak. Batzuk, da, bestazunean, hazen insertukan. Batzuk negarrez eta beste batzuk erdi moskortut, ez da? Da zelako, komestazin joan da horien martxa egin dut. Hanetat egin zen, koñaka da, uste beste bat egin la marta. Hazenien sopleta. Hori gaueli. Eta guztia. Bai, gorku orduan esan bakarrik izten, ez da? Bai, gorkuan hori esan. Hori beste leko baten. Nire dugan formalak egin nien, nire dugan Rosario. Eta Rosario bat da? Oentra batxaten nire. Beste Rosario bat nire. Gero ez da Rosario, Bai. Hazen moskortu dut txak.